Bi bertso, leku onari, jarriak. Goxokia leiotik botatzen, joan zen Pepea aitona, eta behan janari dendan gusanitoen amona. Taberna bat sortzeko asmotan egin zuten leku ona. Orduz geroztik ez da besterik lehoa barruan egona. Naizta mendaron zoidik eduki, honen fama eta sona. Tokia lai bat eraiki dute, eta hori ez da broma. Untrako estarrian daukagu Santanako edondoa, ta bihotzean, joan baikoitzean, gendun arreda goxoa. Nola ateak itxita izan, liteken zabalagoa. Landu nahi dute lehoa monak, ta erramonak gerora. Borja Kalabari kontatuko, dionez historioa. Gure bizitzen aterpe izango, da beti zuen dodoa. Zenide, kinka bat emango dioe, lehoi. Hoi zenideen partez, alkotako jokin urainek gainera urtarre honetan egin dizkin eta 5 urte. Zenideen partez lehori eta zindori kinka bat, kriseilu bat, itxasoko argi bat, askatasunangatik. Leo Silo, egon! Eta hor, hande gazen daro partetik, egainak eta usuek, bakoitzak bertzo gana botata, daro partez, nora sorta bat bizontzako, eurak eskainiko izuek. Nahi zueniak?
Machu Picchu Mateo. Bi hamarkada badira jada, atea irekizuna, eta ordutik herrian izan, da haintxoko ezaguna, gazteentzako elkargunea, jubilatuen kutxuna, elkartu dira aitona monak, seme alabak talagunak, taberna denek ez dute sortzen, herri baten maitasuna. Mendarotarrak gozatu dira, zuen lanaren kontura. Leo eta Sindok iragan dute, ubikuidadean muga. Sarritan Leok egin duena, hemen zeinek egin du ba. Maiz goizaldera kombinatu bat, ateratzeko ardura, ta gero plato kombinatu bat, handikan 7 ordura. Guri aurten. Bueno, Leo eta Sindo, bi bertzaile eta gero, ezin dugu ezer esan, zorionak. Bueno, holako emozio puntu bat eta gero, Leo eta Sindo regalan partidua aztekoa, eta larien segidako duen lakuan hau. Baina gu bertzola esekin, gai batzu jarri, eta haber zer zuten duen.